Estatu espainolaren erreskatea heldu da eta gainera aurki bigarren bat helduko ote denaren zantzuak ere badaude. Rajoyk eufemismo bat erabili du erreskatearen atzean dagoen egoera larria estalinaian, orain arte esandako gezur guztiak estalinaian eta erreskateak herritorrongan izango dituen eragin latzak estalinaian. Madrilgo gobernuak etengabe ibili dira gezurretan. Gezurraren atzetik gezurra. Hori da Espainiako gobernua beren eskuetan izan duten politikariek saldu digutena. PSOEko eta PPko politikariek gezurrak baino ez dituzte esan. Zapateroren gobernuak, PSOEk, krisirik etzegoela sinestarazi nahi izan zigun duela urte batzuk. Bi urtez ibili zen gezurretan PSOE. Gezurroiek albidetu zuten PPren gehiengo absolutua. PPre iritsi zen gobernura eta duela hilabete batzuk, Rajoyk esaten zigun, Estatu Espainoleko finantza entitateen arkak saneatuta zeudela. Gezurra. Nazioarteko auditoreek argitu dute kontu hori. Duela bizpairu egun, Rajoyren ahotik entzun genuen finantza entitateek Europatik jasoko dituzten 1.000 milioi euroak ez direla erreskatea. Espainiako gobernuaren sekulako lorpena omen da. Sistema finantziarioa biziberritzeko lortutako kreditu lerroa, gezurra, noski, Durao Barrosok argitu dugu. Rajoyk dioenez, erreskateak ez du inolako eraginik izango herritarron poltsikoetan. Beste gezur bat, galanta gainera. Estatua bera baita jasotako diru hori bueltatzearen azken erantzulea. Alegia, herritarrak dira, gara, diru hori bueltatzearen azken erantzuleak. Ez dirua jasoko duten finantza entitateak. Azkenik, Rajoyk esan duenez, hartutako neurri hori Espainiar ekonomiaren interbentzioa ekiditeko aukera bakarra izan da. Eta Espainiar ekonomiarekiko konfiantza berpiztuko omen zuen. Gezurra berriro ere. Arrisku saria gora ari da erreskatea ezagutu den momentu beretik. Eta Espainiar ekonomia ofizialki interbenituta ezpadago ere, de factozko interbentzioa ematen ari da aspalditik. Espainiar estatuak ez dauka subironotasun ekonomiko errealik. Merkelek exigitutako murrizketa eta erreforma guztiei men egin die Rajoyren gobernuak. Eta erreskatearekin batera noski murrizketa eta erreforma gehiago etorriko dira. Europak erreskatea bideratzeko jarritako baldintzak betetzen direla ziurtatzeko. Almuniak berak esan du, inork ez du dirua ezeren truke ematen. Eta hori da Rajoyk kontatu duena, gezurrak denak. Baina kontatu ez dituenak ere, are kezkagarriagoak izan daitezke. Erreskate honen atzetik, zenbat etorriko dira. Zein interesekin bueltatu beharko ditugu. Zenbat denboratan. Nork ordainduko ditu interesak. Zer baldintza jarriko zaizkie entitate finantziarei. Zer gertatuko da entitate finantzariek ezin badute erreskatea bueltatu. Zer erain izango du horrek defizit publikoan. Eta herritarrongan, zer zeharkako murrizketa eta erreforma ekarriko ditu erreskateak. Zer eragin izango du erreskateak entitate finantzieroetan ari diren langileriaren gan. Eta beste hamarna galdera. Oraindik erantzun bat bera erez. Lehenago genioen moduan, Europa neoliberalak aspalditik dauka interbenituta Espainiako estatua. Baina ez gaitezen engainatu. Erreforma guztiak kapitalaren neurrira eginak dira. Egungo erreskatea ere noski. Izan ere, krisira eraman gaituen ekonomia espekulatzailea erreskatatzeko modu bat baino ez da. Berau, diru publikoarekin berregituratu eta ondoren etekinak berriro ere pribatizatzeko. Estatuak bere gain hartu du zor pribatua. Eta zor hori ordaindu ahal izateko herritarren eskubide sozialak eta laboralak
gero eta bortitzago murriztuko dituzte. Ongizate estatuaren ardatz den sistema publikoa desagarrarazteko bidean jarriko dute, privatizazioari alfombra gorria jarriaz. Bizi dugun egoera ekonomikoa larria da, latza. Eta egoera honen ondorioak ordaintzea, herritar xumeon bizkar jartzen ari dira gobernuak. Baina ez gara gu herritarrak egoera honen errudun eta are gutxiago erantzule. Egoera honek errudun eta erantzule jakinak dauzka, entitate finantziariak eta gobernuetan egon diren politikariak. Hoien kudeak eta ezin okerragoak ekarri gaitu egoera honetara. Eta egoera honen aurrean Euskal Herria Bilduk argi dauka. Erantzukizun politikoak eta penalak eskatu behar ditugu krisi honetara ekar gaituzten arduradun politiko eta finantzarien kontra. Denok dakigu zeintzuk diren arduradun horiek. Alde batetik, entitate finantzarien buruak, izen deiturak dituztenak. Bestetik, egoera honetara ekarri gaituen sistema kudeatu, sustatu eta babestu duten alderdi politikoak, alegia, PSOE eta PP-rekin batera, Ego Euskal Herrian, PNV, PP, UPN, PSE eta PSN. Hoiek dira, Ego Euskal Herriaren etorkizun ekonomikoa eta soziala, kolokan egotearen erantzuleak. Nahiago izan dutelako, krisi ekonomiko eta sozial honetara ekarri gaituzten ekonomia espekulatzaileen buruak babestu, justizian eta elkartasunaino oinarrituz, herritarrak babestea baino. Horren adibide argia daukagu, Bizkaian, Foru Aldundiak ezarritako kenkari eta pizgarri fiskalen ondorioz, Iberdolak 2009 urtean 0% tributatu zuela. Gezurretan eta kapitalaren interesak babestuz, herritarron interesen kontra aritu diren politikari hoiek, kudeaketarako gaitasun eza erakustearekin batera, herritarron bizitza gidatzen duten politikak aurrera eramateko zilegitasuna galdu dute. Eta hori gutxi balitz, inolako lotxarik gabe, maiganean jartzen dizkiguten errezetak, egungo egoerara ekarri gaituzten berberak dira. Hori da gure errealitatea. Eta errealitate honek ondorio argi bat erakusten digu. Orain, inoiz baino agerikoagoa da, Ego Euskal Herriak erabateko burujabetza ekonomikoa eta politikoa behar duela. Espainiako gobernuak finantzen merkatuekiko duen morrontzaren ondorioak pairatzeari utz diezaiogun. Are gehiago, agortuta dagoen marko autonomistak eskaintzen dizkigun eskumen apurrak alboratuz, Espainiako gobernuak berzentralizazioaren bidea hartu duenean. Bizi dugun abagun ekonomikoan, Espainiari lotutako Ego Euskal Herrian ezinezkoa da justizia sozialean eta elkartasunean oinarritutako eredu sozioekonomiko berria eraikitzea. Gure beharretan oinarritutako eredua erabakitzeko ahalmena ere ukatu egiten baitzaigu. Izan ere, Ego Euskal Herrian badugu aukera gehiengo politikoa osatu eta kapitalarekiko menpekotasuna hausteko. Eredu sozial eta ekonomiko berria martxan jartzeko oinarria jarrita, bizitza duinaren jasangarritasuna bermaditzagun eta ez diruaren zein espekulazioaren biderkatzea. Irtenbidea badago beraz. Gaur, inoiz baino gehiago, Euskal Herriak aurrera pausu bat eman behar du burujabetzaren bidetik. Euskal Herritarrok etorkizuna izan dezagun. Eta Espainiako estatuak espekulatzaileen eskutik pobrezia estrukturalera eraman ez gaitzan. Eta besteak beste, egungo eredu ekonomikoa eraldatzeko banko publiko bat eraiki behar dugu. Espekulaziotik urruti, inbertsioa sektore estrategikoetara, enplegua sortzera eta herritarron onura bermatzera bideratuko duen banko publikoa. Burujabetzaren bidean urratsak egitea ezinbestekoa da. Bide bakarra delako, bestelako gizarte eredua betik eta ezkerretik eraikita lortzeko. Burujabetza da bide bakarra.
burujabetza ekonomikoa eta politikoa behar du Euskal Herriak krisiari aurre egin ahal izateko. Berdintasunean eta elkartasunean oinarrituta eredu ekonomiko eta sozial berrien aldeko autua eginez. Beraz, erabakiak hartzeko momentua da.